guztioi. Egunero bezala hemen gaude Elgoibar zuzenean. Gaurko gaien artean QR kodari buruz hitz egingo dugu. Hasteko Elgoibarrera joango gara, ea zer dioten bertakoek. Kaixo Julen, zer berri? Kaixo, hemen gaude Elgoibarko herritarrei QR kodari buruz zer dakiten galdetzeko. Aixo gazte, galdera bat egiterik bai? Bai. Zer dakizu QR kodari buruz? Kantzontzile marka bat dela, Calvin Klein. Arratsaldeon, zer da QR kodea? What are you saying? Sorry, what is the QR code? Oh yes, the new game Candy Crush. Barkatu bikote. Dakizu zer den QR kodea? QR, baina ikuste dut Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, hori bai erantzun zelebrea. Eskerrik asko Julen. Ikusten duzuenez, Elgoibarren QR kodea ez dago zabaldu. QR kodea herrian zabaldu nahian, Txankakua merkataritza elkarteak bilera bat antolatu du, eta hantxe dago Maialen horren berri emateko. Kaixo Maialen! Bai, arratsaldeon. Iratik esan duen bezala, hemen nago Txankakua elkarteko lokalean. Orain QR kodari buruz zer dioten jakingo dugu. QR kodeak erabiliko bagenitu herriko dendetan erosle gehiago izango genituzke. Oso ondo! Ez da ideia txarra. Beste hori, zer iruditzen zaizu, Bai, niri ere ondo iruditzen zait. Azken bolada honetan bertako jendea kanpora joateko ohitura hartzen ari da eta. Bai, arrazoia daukazu. Herriko jendea geure ganatu beharra daukagu. QR-ak erabiltzeak bere abantailak ditu. Esate baterako produktuen informazio gehiago jasotzeaz gain dituen beherapenez ere jakingo genuke. Bai, ideia ona da. Promozioekin eta beherapenekin jendea erakarri egingo genuke. Denok ados gaudenez, QR-a herri mailan zabaltzeari ekingo diogu. Hitz egin ondoren soluzio bat aurkitu dutela ikusi duzue. Aurrera bairati Elgoibartik eta beste bat arte. Agur Maialen! Eskerrik asko Elgoibar zuzenean ikusteagatik, eta hurren arte. My fingers keep on clicking to the beating of my heart. Hey, I can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street. Hey, it's 'cause of you. The world is in a crazy, hazy hue. My heart is beating like a jungle drum. Ba-da-dum-ka-dum-ka-dum-dum-dum-dum. My heart is beating like a jungle drum. Rock-a-toka-toka-rock-a-tong-tong. My heart is beating like a jungle drum. Man, you got me burning. I'm the moment between the striking and the fire.